Gonbidatua, Martxelo Otamendi, Berria egunkariko zuzendaria dugu, eta gaurkoan Berria Laguna kanpainaren barri emotera jatorku, eta izan be Berria taldea egoera ekonomiko larrian dago, horren inguruan berba egitera jatorku, eta uste dut gainera gure ziztadaren bila badatorrela. Bai, aprotxatu hor da bidea. Txaldeon, eskerrik asko ekitaldia batolatzen gainera. Formato politia da, ez dela duta gaude joaten da hitzaldi moduko zate baten. Panorama hori asko txartu da azkeneko 2 urtetan. Eta gu bezala munduan denak gaude ez dakigula komunikabideekin ze gertatuko den 3-4 urte barru. Gaur, telebista hartako galdetu eta 5 urte barru euskarazko perikurik egote den, izaten modela, paperean modela eta webunean dela delako euskarrian modela. Paperean modela. Bueno, orduan, negozio eredua aldatzen ari da, edo negozio eredua galtzen ari da, eta oso fosilizatuta dago eredu hori. Teknologiak sekulako aurrerapena du, eta gero negozioko kudeatzaileek, finantzierok, ez dira teknologiarekin batera joan eredu berrek. Beraz, egon da, bilakara garrantzitsu bat edukiak erakusteko orduan teknologian, izan da, bilakara bat ikaragarria, denbora gutxini izan ditugu ordenagailuak, eta ordenagailuetatik pasan gara euskarri txikitara. iPadak edo tabletak edo iPhoneak delako. Hor teknikaren alorrekoak sekulako aurrera egin dituzte, eta gaur hegazkin txertalak esuritezke mugikorraren bidez, laizter erosial izango dira, gauzak ordaindu izango dira mugikorrean, eta edukien kasuan ez gara joarainekin batera. Gu segitzen dugu modelo zarrean eta teknologia hori dago. Eta teknologia hori doan jaso ezakegu gu hemen ordain arazten ari garena. Negozio eredu berria datorrenerako guk nahi dugu egon ondo, osasuntxu. Gure neurria, zeurezkin neurri txika baten, baina osasuntxu. Eta ziztabaren helburu da komunitatea sortu, jendea bildu, jendea berranimatu, berriro osatu, denon artean ari gara ingenuen da zeituko dugu egiten, eta negozio eredu hori argitzen denerako egon gaitezen ondo. Larri da mundu osoko, guretzat, Estatu Batuetako egunkari handiek, New York Times, Washington Post, edo Le Monde, Frantzian, Guardian, Times, Paris, Espainian, Clarín, Argentinan, Suar, Belgikan, Correa la Sera, Italian, hori dena izan dira guretzat beti referentzia. Gero guko ningo nun gure perikoa, eta kontartuko nun gola gure estilora. Baina izan da beti referentzi bat, ez eredu imitatzeko, baina bai referentziat esateko guk baten olako izan berkatu ez. Ni beti kontatzen dut, eta horreita maseien aurreko aldiz bidalo ditun kazetari bat Joko Olimpikotara Atlanta. Bueno, ez egin bidali arraunean urrutitzarako bezala arrauni bidali. Eta egazkin bidali genuen, eta gero jarri genuen kanpin batenan 100 kilometrotara, eta dituzun telefonoz esan ezen lapurreta iten ari dira, eta mese ezatean emendik, ezin genuen hoteli ordaindu oso garaztitzienako hotelak. Beti dit oso garaztizatu bototan, baina hori gehiago Joko Olimpikotan, nire izan nion, ligazak, zozeintzak, nire greitzak, izan nire eskatu. Eta lortu zuk irakasle bat irakasle bat espainolezkoa, eta bere etxean alokatu logela bat, eta lehen dut. Eta nire esaten, gure kazateriak egin behar du, ze hortan ez, ikusten ditut topen horietan, egin behar du, egin baten Carl Lewis atletaren prensarrako batean, eta ezkarretan egin behar du Washington Postekoa eta eskubitan nire urtezen. Eta gure kazateriak horren bat. Bueno, etzen horrean, baina bi filatzea gotzen. Eta lortu du. Eta orduan, hoizen, ez imitatu, baina bai ikusi, gu behar dugu, nire zen gustatzen gerratan egotea. Gerra daudenean ez gara egoten. Nik hori blokatu dut. Baina, gerra aurrekoetan, ondorekoetan egon gara ez. Eta egon behar dugu, mila lekutan. Eta egoten gara, eta joaten gara Saharara, eta joaten gara Zekinora, eta joaten gara Palestinara, eta Ipaklandara, eta Estatu Batuetako hauteskundetara, eta gure irakurrea, gainera gure jendeak, komunitate badelako, gure jendeak ikusten duenean, Sydneyko Joko Olimpikotan, ez dakize kazetari sinatuko kronikoa, esaten du, datu kazetari bat, eta gero gurren beste bat bizitzen bat egin ez. Eta jendeak hartzen du satisfazio hori, jendeak erosten du periodiko bat, eta gurea bada egunkari proiektu komunikatibo zuena bezala identitario da, ez jendea identifikatu duten da. Vanguardia, Frantzian, Le Monde nintxiko balitz, zepena intelektualen egunkaria galdu da, baina frantzis hizkuntza litzak arriskoan egun. Eta orduan, militantzia edo atxikimendu hori edo berotasun hori, goxotasun hori, mediarekiko txikiago da, guk emendako agora, baina ez. Gure medio pitbakat identidea puntu bat, ez. Anboto ezartuko baliz, duran kaltean izatzen kalte handi bat, galduingo lukela urtetako referentziak, eta gainera informazio lokala euskara zendu mandak, gurean ere bai,